Euskal Herria Bildu ez doa etxe desjabetzaren aurrean beste alde batera begiratzera. Onartezina da, aldamenean dugun erakundeak, izaera publiko eta soziala izan behar duenak, egunero jendea kale gorrian uztea. Euskal Herria Bilduk etxe kaleratze bat gehiago ere gerta ez dadin, neurri zehatz bat jartzen du mahai gainean, entitate publiko baten sorrera, hain zuzen ere etxe kaleratze arriskuan dauden hipoteka kasuak moratoria batean sartuko lirateke, etxe hori entitate publiko horren jabetzara pasako litzateke, eta ordaintzen ari zen pertsona edo familia zailtasun larri horiekin jarraitzen duen bitartean, hor mantenduko litzateke bizitzen, etxean bertan, baina alkiler sozial bat ordainduz. Errentaren 15% sekula gaindituko ez lukena. Epe hori igarota eta berreskuratuko balu lehengo eros edo ordaina ahalmena, berriro ere jarraituko luke hipoteka hori ordaintzen.